Kulturarloa Euskal Herria irratian. Kulturarloa Eusko Ikaskuntzarekin batera kulturgintza lanean hemen zuen irrati honetan Euskal Herrian. Izan bainintzen Nafarroako errege. Euskal Herritik edo nahiago baduzue Baxe Nafarrotik eta Pabe inguru alde horretatik Parisera joana da Joanes Mailu errege kortera. Baluaztarrak dira Frantziako erregetzan daudenak. Eta hortaz Enrike hirugarrena Nafarroakoa Frantziako errege bihurtzeko bidean. Albret Etxekoa eta aldiberean Borboia. Parisko korteko intrigak, hango amodioak, hango traizioak eta bizimoduak, hango emakumeak. Hoietxek dira novela honetan jasoak daudenak, eta funtsean Nafarroko erresuma. Esan ezkero, Reino de Navarra beste modu batez aditzen da. Izan ere, asko ez dira oraindik jabetu eregin, baina Nafarroko erresumaren historia nobelatua bidea egiten ari da. 3 liburu izanen dira guztira, eta bigarrena da oraintxe plazaratu dena. Aingeru epaltzaren esanak adituko ditugu liburuaren aurkezpena eginez. Izan bainitzen Nafarroko errege, tokia eta garaia zein, eta historiari nola begiratu, leial izanik hori bai, baina asmazioari uko egin gabe, Aingeru epaltza. Hau azten da, lehenbiziko zeran, azten da, 1910 abiatzen da, Pau Donapaleu inguru hortatek, eta gero Parisen gertatzen da gehiena, egiten diralako bidei batzuk zera Txampainan eta Lorenan barna, eta baita Lionera eta Saboiako mugaraino egiten da bidei bat. Roselan ere gertatzen da zera Frantziako geografian. Gauza gertatzen dira historia liburutan agertzen diren egunetan, eta maiz agertzen diren bezala txu. Gainera, garai hau hain da korapilotxua, historia liburutan, nik maiz ez dut korapilatu behar izan akzioa dena. Ez dut korapilatu behar izan alderantziz. Batzutan, arindu behar izan dut akzioa inguruan dauden ñabardura guztietatik eta zara guztietatik, bertzenat batzutan iaia irakurle arrunt eta batzutan aditu bat entzatare oso komplikatua izan litzatekeelakoz benetan historiaren aria, ez historioaren aria, baizik eta historiaren aria segitzea. Momentu horretan, atzo galdetzen zidan liburua irakurri duen bertze kazetari batek, galdetzen zidan zenbat gauza sartzen da, zenbat pertsonai, eta gainera zaila izaten da batzutan pertsonaiek ere nolabait ere bandoz edo aldatzen dira, eta zaila izaten dela, eta pentsa ze zaila den, darbadak zaila izanen da, baina benetako historian askoz ere zailagoa zen. Orduan, gertakari nagusiei nik uste dut, eta giroari eta zerari ni betza saiatu naiz ehuneko ehun zera fidel izaten. Ez dut uste hemen anakronismorik dagonik. Ere, gero nik ere alegin berezia egin dut, hemen agertzen den, azken batez, gertakari guztiak, 16. mendeko pertsonai baten begitan, edo begitik ikusten dira. Saiatu naiz, 21. mendeko idazlearen ikusmoldea etxertatzen. Naiz eta, agertuko den. Baina alde horretatik, pentsamoldearen ikuspegitik ere, saiatu naiz garaiari traiziorik ez egiten. Gero fikzioa dator. Horren barrenean, ingurumen historiko horren barrenean, fikzioa dator, eta fikzioak berindarra du. Eta nik uste dut, hemen kontatzen den historia gutxienez sinesgarria dela.
Sinesgarritasun literarioaren galbaietik ikusita. Historiografiak pertsonaia batzuk ematen dizkizu, eta nolabait ere pertsonaia horien interpretazio bat egina dago, izaerari ere dagokionez. Hombre, batzutan nik hautatu behar izaten dut, baina kurioso da. Hemen, Enrique Nafarroko Enrique hirugarrena eta Frantziako laugarrenaren gainean oso historiografia zabala dago, eta gaina oso pertsonai diferentea aurkezten digute idazlea edo historialaria norden. Ordan batzutan ere hautatu behar izaten dut. Zein da nik nahi dudan Enrique? Bada, adibidez, historiografia bat, Enrique aurkezten digutena, Enrique nolabait ere egurtzen dutenak, ez? Pertsonaia gaina zekena, eskertxarrekoa, emakumeekin ikaragarri gaizki portatzen dena, baina baita bere menekoekin ere ikaragarri gaizki portatzen dena, eta beti ambizio bat izaten duena, ambizio hori Nafarroko edo Frantziako errege bilakatzea, eta ambizio horren menpean, bosta solatzaiona, katoliko izatea, protestante izatea, edo norekin tratu itea, edo nori traizio itea. Hori bada, zera bat. Eta bada berriz ere agiografia, ez? Enrique Eskuzabala, Enrique azken batez zera guztiak erabaki guztiak hartzen dituna, nola baitere, momentu batean ohartzen delakoz zer den politika, zein den, bera gutxiengo baten ordezkaria dela, eta nola gutxiengo horren gutxiengo horren bizi baldintzak hobetzeko eta bizirauteko erabaki guztiak pixkat horren mesedea edo hartzen ditunak. Eta gero, pertsonai fikziozko pertsonaiak, ez? Nola baitere pertsonaia... Nik uste dut hemen ni naizela erantzule. Bai, pertsonai historikoek barkatu egiten dituzten guztien erantzule, hemen liburu honetan egiten dituzten guztien erantzule ni naiz. Historiografiaz baliatu nahi izan dudalako, baina ni naiz, eta baita jakina fikziozko pertsonai guztien. Orduan ni oso jabe sentitu izan naiz, janta jabe, jokatu dut baita pertsonai historikoekin ere. Alde horretatik historiografia nik uste mesedegarri izan zaidala, ez? Pauta batzuk, bide batzuk edo segitu izan ditu delakoz, baina nik autuak egin behar izan ditut. Eta autuak egin ditut, zer nolako Enrique interesatzen zitzaidan momentu bakoitzean. Eta zen nolako alter egoa, azken batez, hemen agertzen den Joan Esmailu, da Enriqueren, nik ispilu baten barrenean abiltzen dudan bigarren ispilua da. Orduan, eta hor ere, hor are jaunta jabeago aritu naiz. Orduan dialektika, nik uste dut abia punto hori zela, nien naiz historiaren morroi, historiak niri mesede egiten dit. Eta orduan ni naiz hemen agertzen diren gauza guztien erantzulea. Alde horretatik ez dut, nik uste dut liburua norabait edo historioa norabait eramaten historia lagungarria egin dela. Historia alde batetik eta horri leial izanez, baina bestetik amenidadea bilatuz, fikzioa eta asmazioa ere sartuz. Historiatik zerbait ikasi du idazleak, historia liburuetan begiraturik ikaspena, kasualidadeak duen garrantzia edo unean-uneko erabakiak bestela ere izan zitekela. Nafarroko erresumaren historiaren desmitifikaziorik ote dago? Akaso gehiago lehenengo liburuan edo akaso gehiago hirugarrenean? Aingeru Epaltza. Nik uste dut, orain arte lehenera jo izan denean, edo maiz, bentsat hemen, lehenera jo izan denean, izan dela, hain zuzen ere, nik batzuetan plantatzen ditudan, alderantzizko erantzunak edo aurkitzeko, ez? Zen batez, iraganera jotzen dugu erantzun batzuen bila, baina guk, aldez aurretik, nolabait ere, gure konbikzioak sendotu nahian, ez, jotzen dugu iraganera.
zera, nik ez dut erranen iraganera modu inosentean abiatu nahi zenik, zera aurkitzen nuen, eta aldez aurretik gonbikziorik ez nuela, ez. Nik uste dut gure iragana ispilu baldin bada, ez dela maiz. Nik bentsat aurkitzen dudana da, maiz historiografia abertzaleak frogatu nahi izan duenaren kontrakoa. Hau da, iraganak nik uste dut ez digula berresten gaur egungo ideologiak, ez dizkigula berresten gaur egungo ideologiak, alderantziz baizik. Nik uste dut berrestekotan bertzeko zabatzuk berretxiko lizkigukela. Hemen, behar bada alderdi desmitifikatzaile hori, horrela, zera, mintza da gintez, zera, nik uste, igual tikia bada, nabarmena badelako lehenbizikoan, bada hoi jakina, pertsona historiko batzuen desmitifikazioa ere bada eta, hombre, jakina hori badola, baina, bueno, ez nuke hori irakurleak ere deskubritu beharko du zerbait, ez zaio den arramear. Bertzen azpailuke liburu irakurriko. Oso gertakari historiko txikiek, eta maiz gizon batek edo emakume batek, alako gauza bat erabakitzen duelakoz, gertatzen dira gero gauza behar bada ikaragarriak, ez? Eta gizon batek edo emakume batek alako momentu batean erabakitzen duenak neurri handi batean aldarat ezakela historia, ez? Ez da hola, eta momentu horretan ere, segurazki gauza bera gertatzen, gauzak ez direla irremediableki horrela gertatu behar dutelakoz gertatzen, baizik eta badelakoz jendea edo badielakoz jendeak momentu batzuetan alako erabaki batzuk hartzen dituztenak, eta hori ere gaur egun gaur egun ere gertatzen da, baina momentu horretan ere gauza bera gertatzen zen, hori erran, batzutan ematen du historia guztiak logika bat duela, eta logika guztiek alako emaitza batzutara eramaten gaituztela, eta logika hori gizon emakumeek eratzen diogu, ahalmena duten gizon emakumeek, jakina. Eta personaiak, dauneko ezagun xamarrak, bat, andereak, jauregi inguruko andereak, garrantzia handia ez erabateko protagonismoa, hori bai badutena da nortasune indartsua karakterra. Enrique erregea, Nafarroko errege eta Frantziakoa, leial izan ote zen Nafarroari. Personaia historikoa horixe, baina novelan protagonismoa duena bestea da. Alegia erregeren alter egoa edo bikia Joanes Mailu. Personaje hauen inguruan aingeru epaltzak erranikoak. Hirugarren liburuan ikusiko dugu zer egiten duen Nafarroarekin. Baina hemen ez dago, hemen, zera, enkantu femeninoek horretaraino ere nateraman. Baina, zera, nik ez dut, hemen ez da nire pertsonaia nagusia ere ez dut idealizatu. Hemen, momentu batzuetan, Joanes Mailu lehenbiziko liburuan ere agertzen zen. Zera, horretzen ez nola, Xabierrek lehenbiziko liburuan, zera, kotazio bat egin zidala hori nire pertsonea Joanes Mailuk egiten duen gauza batekin, eta hau putakumea. Eta bigarren honetan ere, Joanes Mailu ere ez da zaindu bat. Eta gainera egiten ditu gauza batzuk, etikaren ikuspegitik behiratuta, haze bitxoa. Eta gehien hurbiltzen dana zintzotasunera eta honestitatera bera da. Behar bada gehien hurbiltzen da. Berak bere buruarekin beti fidel izan nahi duen, eta gainera ez fidel izateak, momentu batzutan ere, ez fidel izatea ere tokatzen zailakoz, ez fidel izatea oso gaizki bizi du. Oso barne gatazka, hau da, liburu osoan pertsonai nagusia barne gatazka batean bizi da. Tokatu zaiolakoz, hain fidela baita,
ez fidel izatea tokatzen baitzaio. Konten gelditu naiz pertsonaia femeninoekin. Pertsona femeninoen galeriarekin, hala ere nik uste dut merezimendua ez dela nerea, baizik eta historiarena, pertsona joiena, benetan, nik uste dut, garai hortan, behar bada, egon beharko dugula munduaren historian, jaia 20. mendera arte, hain bertze pertsonai femenino importante, lehen lerroan dauden pertsonai femeninoak berriz ere aurkitzeko. Eta behar bada horregatik sorte hori izan dut, eta lako... Kontatu apur bat, nortzen... Joan Alberetekoa, Nafarroko erregina, jakina, Katalina Medizikoa, Frantziako erregina ama, eta gero, Margarita Nafarrokoa, Margarita Balbozkoa, Margarita de France, gero Enrique Nafarroko erregarekin ezkonduko zena, eta gehiago ere, baina horiek importantenak. Eta nik uste dut horiek bereziki horien erretratua edo horietaz egiten dudan, nik egiten dudan interpretazioa. Azken batez, hemen agertzen diren pertsonaia historikoak ere fikzionatuak dira, nire begietatik edo pasatuak dira, eta horien gaineko interpretazio bat egiten dut. Behar bada historiografiarekin bat egiten ez duena, edo historiografia guztiarekin bat eginen ez duena. Kultur arloa Euskal Herria irratian, eusko ikaskuntzarekin batera kulturgintzan. Izan bainintzen Nafarroako errege, Aingeru Epaltzaren novela historikoa, Fedea eta Erresuma eta Fedea izen burua duen bildumako bigarrena da, horren berri izan dugu geure kultur arlo honetan.